Gero labur gure taldeko politiko moduaz. Liburu ederra da Siddhartha. Gaztetan irakurri genuen, eta sakon erabiltzikun. Ezeren beste zenbait liburuk egin zuten bezala, Demian, Urpillaren azpian, Narciso eta Raimundo. Honetan ere, erabateko maisutasunez Hesek eramaten gaitu aintzinako garai batera, aintzinako Indiara. Kontakizun jario lasai batez, eite zertxobait zaharkitua duen estilo batez, narrazio teknika minimalista batez, hitz zaili erabili gabe, soberan liteken hitzik jarri gabe, giro bat sortzen du, non Siddharthak eramaten gaitun bere gure edozein gazteren bizitzako dilemak ezagutzera, bere bilaketa hori, denon bilaketa ezagutzera, nola bizi behar den, zein helbururi jarraitu behar zaion, aitarekiko harremana, semearekiko harremana, emakumekiko harremana. Siddhartharen aita Brahman kastakoa da, apaizen kastakoa, gogo eta beste ezer baino gehiago maite dutenen. Goiz hasten da Siddhartha gaztea, gogoetarekin lotutako jarduera guztietan gaientzen, baina ez du zoriontasunik aurkitzen. Aitaren ereduz kanpoko beste zerbait behar du, eta horren bila samana bihurtzen da azteta. Samana artean inongo jabetza materialik gabe, egunez egun meditatzen, bere baitan murgiltzen, zentzumen guztiak isiltzen, horretan ere gaientzen da, laizter. Samana handia bihurriko zen, baina hor ere ez du zoriontasunik aurkitzen. Berriz aldatzen du erabat bizimodua eta aur gizaki, honela deitzen dira liburuan, aur gizaki bihurtzen da. Bizitza mundutarra eramanez, jokua, edaria, janari oparoa, sexua. Baina hor ere ez du zoriontasunik aurkitzen, ez baita gauza aur gizakiek egiten duten bezala maitatzeko, itzu-itzuan, aurraren moduan. Are gehiago, bere buruaz beste egiteko prest, amaitzen du pasarte hori. Azkenik, gizon xume baten eskutik, ontzilari ez ikasi, baina filosofo baten eskutik, aurkitzen du zoriontasuna, guztiaren lotura ulertzen du, eta bere arimarekin bakean bizitzeko gaitasuna eskuratu. Beti ere kezkak,